Lo egin aurretik, lo hartu aurretik, hau egin ohi duzu? Oinak etengabe mugitzari buruz ari natzaizue, elkarren kontra igurtzi, beraien kasa mugitzen egongo balira bezala. Bueno, ala balitz, jakizu horrek izen bat duela, Ingelesez cricketing deitzen zaio. Eta ez da kasualitatea, egunaren amaieran gure nerbio sistemak pixkanaka baretu behar du. Eta oinak, gorputzeko zatirik urrunekoena direnez, askotan azkenak dira itzaltzen. Mugimendu errepikakor horrek zer egiten duen? Tentsioa askatu, zirkulazioa aktibatu, baita garunari atxeden hartzeko garaia dela esan ere. Begira denok ulertzearren, gorputzak bere kabuz egiten duen deskonexio rituala litzateke. Gainera propiozepzioarekin lotuta dago. Hau da, oinek sentitzeko eta informazioa gorputz osora bidaltzeko duten gaitasun horrekin. Ze oinak ez dira gu eusteko eta kito. Oinek komunikatu ere egiten dute. Eta hemen dator gakoa. Oin libreek, estutu gabeek mugitzeko lekua dutenek hobeto sentitzen dute, hobeto lan egiten dute, eta gorputzarekin hobeto konektatzen dira. Horregatik da hain garrantzitsua oinetakoak batez ere txikitatik ondo erabiltzen jakitea, ondo aukeratzen jakitea. Eta zu, kriketingaren klubekoa zara, lotara joan aurretik?